Kaixo, Borin Bizkarrako auzokide bat naiz. Eta nire proposamenean, Borin Bizkarran dagoen pasarela azpiko parkea berriztea da. Ikusten duzuen bezala, Augustia belardiz beteta dago. Baina belardia, azkenean, erabiltzen dutenean, umeek igotzen dira eta guztia lurraz beteta geratzen da. Nire proposamena da, eskalatzeko presa batzuk jartzea, txirrista bat, igotzeko eta jaisteko soka batzuk ipintzea da. Horrela, umeek benetan bere premiak asetuko dituzte eta guztia garbi geratuko zen.